Ezagutzen duzu Jorge Zairus? Vuelve exponiendo infieles. Berak eta sareetan sortzen dituen edukiak milaka jarraitzaile dituzte. Eta ez da gutxirako ere, ze kritiken eta txutxumutxuen erregina da. Baina bere azkenengo bideoarekin, kuskuxero honek benetan beldurgarria den zerbait erakutsi digu. TikTok espiatzeko erraminta ikaragarria dela. Baina laikak eta jarraitzaileak begiratzetik haratago doan zerbait da hau, TikToken ezarpenetan sartu. Bertan, pribatutasunaren alorrean, zure datuak deskargaturi eman behar zaio eta TikToketik kanpo zure aktibitatea klikatu. Ordu batzuk itxaron behar dira, baina karpeta horretan agertzen dena zur eta lur utziko zaitu. Bertan, ikusiko duzu TikTokek badakiela ze aplikazio irekitzen duzun TikToketik kanpo zaudenean, eta bertan egiten duzuna. Zer aplikazio berri deskargatu duzun, zer erosi duzun, eta zein ordutan erabili den. Eta hau, nola liteke? Ezagutzen dituzu kukiak? Dena onartu klikatzean, Pixeli jarraipenerako erramientari baimena ematen diogu gure aztarnei jarraitzeko. Enpresa askok erabiltzen dute interneten dugun portaera ezagutzeko, eta noski, informazio hori elkarbanatzen dute irabaziak ateratzeko, influentziak sortzeko eta kanpaina politikoetarako. Spoiler, manipulatzeko. Argi dago ezin dugula sareen atzaparretatik ihes egin, baina jakin TikTokeko ezarpenetan publizitatea desaktibatu dezakezula, eta zure mugikorrean aplikazioetan TikToken sartuta aplikazioak ez jarraitzeko aukera duzu. Noski, ez da informazioaren atea guztiz irsten, baina behintzat mugatzen duzu. Hala ere, adarduna zarela uste baduzu,